Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu bi zuzenen arteko distantzia nola kalkulatzen den. Baldin badaukagu adibidez bi zuzen R eta S deitu diogunak, R daukana vektore zuzentzailea bat, hiru, minus bi, adierazpen jarraituan izendatzailean dago vektore zuzentzailea, eta U vektorearen bitartez adierazi duguna, bat, hiru, minus bi, eta S zuzena daukagu vektore zuzentzailea landaren aurrean koefizienteak, bat, bi eta bat. V deitu dugu, bat, bi eta bat. Distantzia kalkulatzeko R eta S zuzenen artean, lehenengo gauza ikusi behar dugu, bi zuzen horiek paraleloak diren edo ez. Horren arabera, erabiliko dugu formula bat edo beste formula bat. Kasu honetan, konparatzen ditugu U eta V vektoreak. Horretarako, osagaiak konparatuko ditugu proportzioan. Bat, zati bat, bigarren osagaia, bigarren osagaiarekin, hiru zati bi, eta hirugarren osagaia, hirugarren osagaiarekin, minus bi, zati bat. Egiten baditugu zatiketak, bat zati bat da bat, hiru zati bi da 1,5 eta minus bi zati bat da minus bi. Beraz, desberdinak dira hirurak. Beraz, ez dira paraleloak. Bi zuzen hauek. Paraleloak izateko, proportzio guzti hauek izan beharko lirateke berdinak. Beraz, bi zuzen hauek gurutzatu egingo dira. Paraleloak ez direlako. Beraz, erabiliko dugu formula bat, gurutzatzen direnean. Eta hemen adierazita dago. Distantzia R eta S zuzenen artean izango da U, V eta PQ vektoreek osatzen duten paralelepipedoaren volumena, zati U eta V vektoreek osatzen duten paralelogramoaren azalera, edo U eta V vektoren arteko biderketa vektorialaren moduloa. Beraz, ordezkatuko ditugu gauzak hemen determinantea adierazteko hemen. Volumena adierazten da determinante honek. Beraz, U vektorea jarriko dugu, bat, hiru, minus bi hemen, beste vektorea V deitu dioguna, jarriko dugu hemen, beste vektore zuzentzaileena, bat, bi eta bat, eta orain falta zaigu kalkulatzea PQ vektorea. PQ vektorea zer esan nahi du? Zuzen bateko puntu hartuz eta beste zuzeneko beste puntu bat hartuz, osatzen den vektorea bi puntueien artean. Beraz, hemen hartu dugu puntua bi minus bat 0, bi minus bat 0 kontrako zeinukoak, ikustez uste da puntua da zuzen honetakoa, eta beste puntua Q deitu diogu, eta hemen ordezkatzen badezute adibidez lambda 0, orduan ematen du isa berdin bat, I berdin 0, eta z berdin minus bat. Eta orain egiten dugu PQ vektorea. Gogoratu PQ vektorea nola kalkulatzen zen. Osagaiak kenduz, hau da, bat ken bi, minus bat, 0 ken bat, plus bat, eta minus bat ken 0, minus bat. Beraz, vektore hau ere bai jarriko dugu hemen, minus bat, bat, minus bat. Beraz, orain kalkulatuko dugu determinante hori. Gogoratu, determinante hau da, hiru vektore hauek osatzen duten paralelepipedoaren volumena. Beraz, Sarrusen erregalaren bitartez egiten badezute, determinantea ematen du minus bederatzi. Ematen du minus bederatzi, eta beti jarri behar dugu absolutoan. Beraz, distantzia direlako. Beraz, jarriko dugu berez bederatzi. Eta gero egin behar dugu U eta V vektoreen arteko biderketa vektoriala. Biderketa vektoriala adierazten da matriz honen bitartez. Goian jartzen dugu IJK
eta gero jartzen dugu bi vektoreen osagaiak, bat iru minus bi, eta bat bi bat. Ia berdinak dira goikoarekin konparatuz bakarrik lehenengo fila ezabatu dugu eta jarri dugulako IJK. Eta gogoratu, hau izango dela vektore bat. Biderketa vektorial hau izango da vektore bat. Eta vektore hiri izango da U eta V. Vektorekiko elkartzuta. Beraz, Sarrusen erregelaren bitartez egiten badezute, ematen du 7i ken 3j ken k. Beraz, kalkulatu behar dugu honen moduloa. Moduloa, biderketa vektorialarena, ematen du bi vektore hauek osatzen duten paralelogramoaren azalera. Beraz, 7 berbi, gehi minus 3 berbi, gehi minus bat berbi, dena erroa. Hori da moduloa, eta ematen du erro 59. Beraz, behian jarriko dugu erro 59. Eta azkenean egiten badugu bederatzi zati erro 59 ematen dugu 1,7 unitate. Eta hori izango da, bi zuzen hauen arteko distantzia minimoa gurutzatzen direnean. Bale? Hau da, bi zuzenen arteko distantzia nola kalkulatzen den, horri buruz jakin behar dezutena.